humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruke jauna. Zerbitzu egitea, on guztien egile horren zerbitzua bizitzea baita guretzat, egiazko zorion betea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Esaera zaharen digurtik. Nor auki nezakeen etxeko andre hona. Harri bitxiena baino handiagoa da haren balioa. Harengan duzteon senarraren bihotzak, eta ez da harekin galduan aterako. Bizitzako egun guztietan, emango dio onik asko, txarrik ez. Artilea eta linoa eskuratuko ditu, eta eskulanetan trebe hariko da. Lotzen dio eskua linaiari eta eragiten diotearen behatzek ardatzari. Ez duenari zabaltzen dio eskua eta beharsoari luzatzen besoa. Gezurtia da iraintasuna, ieskorra edertasuna. Gorezgarria ordea jaunaren beldur den etxeko andrea. Goretzazue bere eskulanengatik eta haren egiteak izan bitez haren goreztarri herriko ateetan. Jaunak esana? Doatzu jaunaren beldur dena. Doatzu jaunaren beldur dena. Haren bideetan dabilena. Zure eskuen lana bai duzu jango. Zorion zu izango zera eta ongi zaizu joango. Doatzu jaunaren beldur dena. Zure emaztea mahasti emankorraren antzean, zure etxe barnean. Zure semeak baditu dite olio kimuak, zure mai inguruan. Doatzu jaunaren beldur dena. Begira, hala izango da bedeinkatua gizona, jaunari beldur diona. Jaunak Sioni bedeinkan zaitzala, Jerusalem doatzu ikusiz beti bizi zaitezela. Doatzu jaunaren beldur dena. San Pablo apostoluak Tesalonikarrei, senideok, noiz eta nola izango denik, ez duzuenik idatzi beharrik. Zeudo dakizue askiongi, jaunaren egunan lapurra gaur bezala etorriko dela. Bakea eta lasaitasuna esaten ari direnean, orduan, ustekabean etorriko zaie ondamendia gainera, haudun dagoenari erdimina bezala. Eta ez dute ies egiterik izango. Zuek ordea senideok, ez zerate ilunpetan izi, egun horrek lapurra bezala rapatzeko zorian.
Guztiok argiaren eta egunaren seme zarete. Ez gara gauarenak, ez ilunarenak. Beraz, ez dezagun lorik egin besteek bezala. Gauden erne eta izan gaitezen neuretsu. Jauna, esanak. Aleluia. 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 Zaudete nigan eta gizuetan dio jaunak, nigan dagoena frutu asko ematen du. Abiatan Jesusek parabola hau esan zien bere ikasleei. Gizon batek urrutirako aterakoan bere morroiei dei egin eta bere ondasunak utzi zizkien. Bati 5 talentu eman zizkion, beste bati 2, beste bati bakarra, bakoitzari bere trebetasunaren arabera, eta joan egin zen gero. Handik luzarora etorri zen morroiaien nagusia eta kontua garbitzen hasi zitzaien. Hurbildu zen 5 talentu hartu zituena eta beste 5 eraman zizkion esanez. Jauna, 5 talentu utzi zenizkidan, begira, beste 5 irabazi ditut. Nagusiak esan zion, edarki, morroi zintzo eta leiala, gutxian zintzoa izan zeralako, askoren buruzagi egingo zaitut. Sar zaitez zure nagusiaren pozetara. Hurbildu zen 2 talentu hartu zituena eta esan zion, jauna, 2 talentu utzi zenizkidan, begira, beste 2 irabazi ditut. Nagusiak esan zion, edarki morroi zintzo eta leiala, gutxian zintzoa izan zeralako, askoren buruzari egingo zaitut. Sar zaitez zure nagusiaren pozetara. Azkenean hurbildu zen talentu bat hartu zuena eta esan zion, jauna, banekien gizon zorrotza zinela, egin ez duzun tokian igitaitzen duzuna, eta zabaldu ez duzun tokian biltzen duzuna. Beraz, beldurrez joan nintzen, eta lurpean gorde nuen zure talentua, hor duzu zurea. Nagusiak erantzun zion, morroi geizto eta alperra. Bazenekien beraz, nik ere ez dudan tokian egitaitzen dudala, eta zabaldu ez dudanean biltzen. Horregatik, nire dirua diurari edutzi behar zenien, nik etortzean irabazi eta guzti jaso nezan. Genezaiozue talentu hori, eta eman 10 dituenari. Duenari eman egingo baitzaio, eta gainezka izango du. Ez duenari berriz, duenura ere kendu egingo zaio. Eta morroi alper huts hori bota kanpoko ilunpetara. Han izango da negarra eta hortz karraska. Jaunak esana. Jesusen parabolak entzuten ditugunean, Jesusen parabolak hausnartu eta haiekin meditazioa edo egiten dugun aldiro, ezinbestekoa dugu ohartzea zein den parabola horren helburua. Zertarako kontatu digu Jesusek halako parabola. Esate baterako, Samariar onaren parabola. Jesusek kontatu zuen guk uler genezan zer den lagun proximoa, lagun urkoa, guk entenditzeko berak hitz hori aipatzen zuenean lagun urkoa zer esan nahi zuen, zer adirazi nahi zigun hain zuzen ere. Edo esate baterako hartzarionaren parabola kontatu zigulari Jesusek erakutsi nahi zigun eta guk ulertzea nahi zuen jainkoikoak nola maite gaituen, nola ezagutzen gaituen, gutako bakoitza,
artzain on batek bere argiak ezagutu eta maite dituen bezala. Eta galtzen baldin bagera eta hartaldetik ies joaten bagera ere ez gaitu eskutik uzten, ez gaitu abandonatuta uzten, baizik eta gure eske, gure bila etortzen da Jaungoiko ona maite gaituelako. Eta gaurko parabola honetan, gaur entzun berri dugun parabola honetan, batez ere Jesusen helburua da guk ulertzea gure bizitzan egiten ditugun gauzen nolabait erantzule izan behar dugula. Jaungoikoarengandik dena jaso dugula, talentu asko, batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina danok jaso ditugu Jaungoikoarengandik doaiak. Eta nahi du Jaungoikoak doai horiek, talentu horiek beti guk mesederako erabil ditzagula. Beste mesederako berak erakutsi digun bezala eta ez guretzako bakarrik gordetzea. Hau da, Jesusen nahi du lehenengo gauza guk uler dezagula Jaungoikoarengandik jaso dugula bizia eta halako eskerron bat erakutsi behar diogula, agertu behar diogula. Eta berarengandik jaso ditugun gauza guzti horiek beti berak erakutsi digun bezala mesederako erabil ditzagula. Ez da Jesusen helburua guk bildurra edo ikara sentitzea. Hori, elitzateke koherentea izango, Jesusek kontatutako gaineko parabola guztiekin. Nahi du halako erantzukizuna senti dezagula. Ez bildurra edukitzeko edo ikara edukitzeko eta hanka sartzen baldin badugu itxaropen guztia galdu eta amore eman eta holakorik ez du nahi Jesusek. Nahi dugu ulertzea Jaungoikoa beti prest dagoela barkatzeko errukiz, maitasunez, baina aldi berean nahi du berarengandik jaso dugun hori bere laguntzaz, bere graziaz, beti zerbitzurako, beti mesederako, beti justiziaren alde erabil dezagula. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta Jaungoiko aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Herriaren otoitza, Francisco Aita Santu, Francisco eta Juan Antonio gure gotzain, elizagintari eta zerbitzari guztien alde. Berri ona gaurko gizartean zintzo hotz egiteko, jauna jakinduria argia eta kemena eman dizazkien. Eska diezaiogu jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Herrialdeetako agintari nagusi eta arduradunen alde. Herritar guztien duintasuna, batez ere beharsunena errespetatuz, beren eginkizunetan erabaki zuzenak asmatzen eta aurrera eramaten saia daitezen. Eska diezaiogu jaunari. Entzun jauna, gure eskaria.
bultzatuta, baztertu eta errefusiatu, poseak, bakarrik eta etxita bizi diren guztien alde. Jaunak errukiz begira dizaiela, eta eman dizagula guztioi horiekiko arreta izateko grazia. Eska diezaiogu jaunari. Gure herrian eta gure etxeetan hil diren senide guztien alde, eta baita gaitza jota hil diren guztien alde ere. Gaur batez ere, Maria Goñi, Miguel Zila eta Goitiko Sukaldeko familiako hildako guztien alde. Jaun errukitsuak, bere hutsegite guztia barkatuta, zeruan bakearen erreinuan betiko atsedena goza dezatela. Eska diezaiogu jaunari. Gure etxeko eta aristideen alde. Jaunagandik hartu ditugun doain guztiak bihotzez eskertu eta gure senideen zerbitzura erabilitzagula. Eska diezaiogu jaunari. Atsegin begizu jauna gure eskaintza. Bete gaitzala zuganako maitasunez eta ekar dezaigula betiko biziaren zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Zure semean gure salbatzaile bilatzeraino maite izan baidezu mundua. Bekatuan izan ezik beste guztietan gure antzeko egin duzu. Zure semearekan maite zenuena gugan ere maitatzeko. Hark, zure esaneko izanik eskuratu dizkigu berriro guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Horregatik guk ere engelu eta santu guztiekin batean goresten zaitugu jauna, poz beteak kantari. Santo, santo, santua, dira guztiek, aiko jauna, zeruru
Saldu zutenean eta bere gogoz guruntzera zihoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hortatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok hortatik, hau nere odolaren kanizan data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu daituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun sora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Maria Goñi, Miguel Zia eta Goitiko sukaldeko familiko hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz akizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure agiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuria eta Jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzagiak agituta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun.
Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bidotza, zuken egin dezagun otoitz. Zure doai sartuak harturik, aparik eskatzen dizugu jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko agindu digun eukaristia honek,
ugari dezala gugan maitasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bere ikaz aitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.